Nada, nada. Bueno, gaurko gobernu batzordean onartutako hiru gairen berri ematera natorkizue bereziki, eta horietako lehenengoa izango litzateke gaurkoan gobernu batzordean hautetsien, zuzendarien eta behin-behineko langileen etika eta jokabide kodea onartu degula. Gaur goizean onartu dugu, diodan bezala, eta honek ordezkatzen du bere garaian 2012garren urtean onartu zen gobernu onaren kodea. Dokumentu horren helburua, zein da? Azken finean erakunde publikoen azpiegitura etikoak hobetzea, estandar etikoak areagotuz eta erakundeek herritarren aurrean duten irudia indartuz. Donostiako udalaren etika eta jokabide kodea autorregulazio tresna bat izango litzateke, eta udaleko eta haren sektore publikoko ordezkaritza karguei, zuzendaritza karguei eta behin-behineko langileei aplikatzen zaizkie. Bertan jasotzen dira, beraien jokabidearen printzipioak eta jokabide jarraibideak zeintzuk izan behar diren. Nik uste dut guztiok jakina dela gizartearen balorazioaren bilakaeraren ondorioz, mailak igo egin direla eta kode honek, hain zuzen ere hori egiten du ere bai, 2012an zegoenarekin alderatuta, exijentzia maila hori igo egiten delarik. Bestalde, bitartean ere Euskadiko toki erakundeei buruzko kodeak indarrean dauzkagu, bere momentuan udal erakunde legea onartutakoaren, edo onartu ondoren, eta bertan jasotzen da toki erakundeen jokabide kodeak tokiko hautetsiek bete beharreko balioak, printzipioak eta jarduketa arauak jasoko ditu bai beren harremanetan, bai enplegu publikoan edo beste erakunde batzuetan jarduten duten pertsonekin eta oro har herritarrekin izan ditzaketen harremanetan. Onartutako kode honek, orientabide batzuk eman nahi dizkie, kargu publiko denei, udal zuzendariei eta behin-behineko langileei, beren edo beraien erantzukizun publikoa geroz eta integritate estandar altuagoekin bete ditzaten, eta horretarako baita ere kode honetan, aurreikusten da, edo aurreikusten dira zenbait prozedura eta kanal, eta horrekin guztiarekin batera berme organo bat ere, sortzen da, integritate batzordea, egon daitezkeen arazo edo zalantza guzti horiek baloratu eta aztertu ditzan kode honen ezarpenen arabera. Decía que, la primera cuestión aprobada hoy en la Junta de Gobierno local es el Código Ético y de Conducta de Cargos Electos, Personal Directivo y Eventual. Lo hemos hecho, como digo, en el día de hoy, y esto vendría a sustituir lo que se llamaba el Código de Buen Gobierno, que se aprobó en el año 2012. Se trata de un documento, el que hemos aprobado hoy, cuya finalidad es mejorar las infraestructuras éticas de las instituciones públicas, elevar los estándares éticos y reforzar la imagen de las instituciones ante la ciudadanía. Este código ético que hemos aprobado hoy es un instrumento de autorregulación que define los valores, principios y pautas de conductas aplicables a cargos representativos y ejecutivos, personal directivo y eventual del ayuntamiento y su sector público. Yo creo que es evidente que la propia evolución de la sociedad y de su percepción ha elevado los estándares éticos y de conducta que se exigen a representantes electos y, en ese sentido, este código ético que aprobamos hoy, establece un nivel de exigencia superior al que existía desde el año 2012. Y, de hecho, este código aprobado hoy también obedece a la Ley de Instituciones Locales de Euskadi, que establece que el Código de Conducta de las entidades locales recogerá los valores, principios y normas de actuación a las que deberán atenerse los electos y electas tanto en sus propias relaciones como en las que puedan entablar con las personas que desarrollen su actividad en el empleo público, en otras instituciones y con la ciudadanía en general. Lo que pretende este código es también dotar al personal directivo y al representativo y al eventual de unas pautas de orientación para ejercer sus responsabilidades públicas, cada vez con estándares más altos de integridad, y a tal efecto, o con ese objetivo, se articulan también una serie de procedimientos y canales que, unido todo ello a la existencia de un órgano de garantía que se llama Comisión de Integridad, buscan ofrecer a los cargos directivos municipales una seguridad en el ejercicio de sus funciones y responsabilidades, así como unas directrices claras y un medio de resolver sus propios dilemas éticos que puedan surgir en la acción de gobierno, que permitan llevar a cabo una reflexión personal sobre qué conductas, hábitos o comportamientos son íntegros y cuáles no. Y se ofrecen también una serie de soluciones institucionales para que esos dilemas puedan ser canalizados. Hori beraz, lehenengo gaia, hau plenora joango da, datorren maiatzean bukaeran ospatuko dugun plenora, eta gaur onartu baino lehen aldez aurretik udal taldeei ere erraztu zaie aurreko bozeramaile batzordean, ezagutza edo ezagutu ahal dezaten. Bigarren gaia Groseko haurreskolari dagokiona izango litzateke. Gaurkoan Construcciones Ugar enpresari esleitu diogu Zemoria 2 zenbakian dagoen ikastetxearen beheko solairuan haurreskola berria egiteko obra kontratua. Honen aurrekontua 777.845 eurotakoa izango da, eta 6 hilabeteko epean, obra hauek eginda, egotea espero dugu. Proiektu honen helburua haurreskola bat ezartzea da, Bilintx Urrutiko Batxilergoko Institutuaren ekialdeko eremuan, eta honek 3 gela izango ditu, 0-1 urteko umeentzako gela bat, eta 1-2 bitarteko umeentzako 2 gela. Esan beharra dago, proiektu hau aurrera atera ahal izan degula Next funtsei esker. Decía que la siguiente cuestión aprobada hoy de la Junta de Gobierno es la adjudicación a Construcciones Ugar del contrato de ejecución de las obras de la nueva haurreskola de la planta baja del centro educativo situado en Zemoria 2, con un presupuesto de 777.845 euros y un plazo de ejecución previsto de 6 meses. El proyecto tiene como objeto la implantación de una haurreskola en la planta baja de la zona este del Instituto de Bachillerato a Distancia Bilintx y constará de 3 aulas, una para niños de 0 a 1 años y 2 aulas para niños de 1 a 2 años. Y decir, que este proyecto ha salido adelante gracias a lo que ha sido la aportación de los fondos Next. Hurrengo gaia hondartzei dagokiona izango litzateke, ja udara gerturatzen dijoakigu eta gaurkoan esleitu egin dugu hain zuzen ere hondartzetako eta uharterako zaintza, salbamentu eta laguntza zerbitzuaren eta desgaitasuna duten pertsonentzako Kontxako hondartzan bainu lagundua emateko kontratua. Esleipenduna izan den enpresa Neo Instalaciones Deportivas izan da, guztira, 4.687.675 euroko aurrekontua izango du bizitza osoan, hau da, lau denboraldietan banatuta, eta nioen bezala, zerbitzua, Donostiak dituen hondartzetan eskainiko da, Ondarretan, Kontxan, Zurriolan, eta baita ere Santa Clara uhartean, eta aurreikusten diren zerbitzu ezberdinak, dira itsasoan egiten diren uretako sorospenaren zaintza eta prebentzioa, salbamentua, sorosleek eta osasun larrialdietako teknikariek edo erizainek emandako osasun laguntza, eta mugikortasun urria duten pertsonentzako bainu lagunduaren zerbitzua, hau Kontxako hondartzan ematen dena. Decía que la siguiente cuestión es relativa a las playas. Ya va acercándose el verano y hoy hemos procedido a adjudicar a la empresa Neo Instalaciones Deportivas el contrato de vigilancia, salvamento y asistencia en las playas de la ciudad, así como en la isla Santa Clara, y el baño asistido para personas con discapacidad en la playa de la Concha. El importe total del contrato, el presupuesto que contempla este contrato es de 4.687.665 euros que se reparten en 4 temporadas. El servicio, como he dicho, se prestará en todas las playas de la ciudad y también en la isla, y serán los siguientes: la vigilancia y prevención de socorrismo acuático que se realiza en el mar, el salvamento, la asistencia sanitaria prestada por los socorristas y personal técnico de emergencias sanitarias o personal de enfermería, y finalmente el servicio de baño asistido para personas con movilidad reducida que estará en la playa de la Concha, como suele ser habitual. Eta horiexek ziran gaurkoan nik nituen gaiak, eta hemendik aurrera, bai, hauentako baten inguruan edo beste gairen baten inguruan galderarik edo zalantzarik bazenute, zuen txanda da orain. Bai. Bueno, en otro orden de cosas, yo quería preguntarle por las escaleras de Manteo, que están los vecinos bastante mosqueados. Nosotros estuvimos con los vecinos, además no hace tanto tiempo, reunidos, y estuve yo con la concejala delegada de movilidad, porque éramos conscientes de que uno de los problemas que planteaban era precisamente ese, al igual también que lo que es el sistema de OTA que está implantado en el barrio y las carencias que el mismo tenía, ¿no? Y nosotros quedamos y adoptamos el compromiso de analizar una solución que podría pasar por la instalación de un semáforo de paso alternativo, y en ese estudio estamos en este momento. Yo recojo la sensibilidad, pero hay una imposibilidad física que es manifiesta y es la sección de la calle. Es decir, si queremos hacer una acera accesible, pues en esa sección es imposible mantener dos carriles de circulación más una acera accesible. No entra. Es una cuestión física, no de voluntad. Entonces, la solución que vimos que podía ser a analizar para evitar el que se perdiera un sentido de la circulación, pues es ese. Y estamos precisamente estudiando esa posibilidad como solución a esa demanda que se nos plantea de que se recupere la circulación en doble sentido en esta calle, que en este momento está interrumpida con motivo de las obras del GOE, pero que no quedaría así para siempre si finalmente, como digo, del análisis del establecimiento de un semáforo de paso alternativo, pues podemos dar esa solución. Kode horren inguruan, barkatu. Zergatik ikusi duzue beharra, ba, integritate estandar altuagoak ezartzearena, behar hori ikusita zeon, edo pixka Bueno, bat, nik uste dut hor hiru elementu daudela, ez? Horretan eragina izan dutenak. Bat, gizartearen exigentzia maila nik uste dut altuagoa dela, orain dela urte batzuk baino, eta hori bistakoa da. Erakundeak horretara egokitzen joan gera, hori ere egia da. Aipatu dut, erakunde lokalen legea onartu dela bitartean, hau da, 2012an genduen, kode horretatik gaurdaino, hori ere berrikuntza bada, eta hor ezartzen da espresuki horrelako kode bat onartzearen betebeharra. Eta gero nik uste Next Funtsen kudeaketak ere, hainbat gauza ikasteko aukera eskaini digula. Next Funtsek beraien esleipen prozesuetan oso exigentzia maila zorrotzak ezarri dizkigute, eta onartu behar izan ditugu horretarako espresuki, hainbat konpromisu ere, eta guzti horrek lagundu digu kode berri hau egiten. ¿Cuáles son las principales novedades del nuevo texto? Las principales novedades son, por una parte, la creación de ese órgano que he mencionado, que nos va a ayudar ante situaciones de duda a poder tener un criterio que seguir con respecto a distintas actuaciones que puedan generar esa duda o ese dilema. Como he dicho, el nivel de exigencia que se establece, es superior al que se establecía en el que existía ya en el año 2012. Viene un poco en consonancia a lo que es la propia percepción social, que creo que cada vez es más exigente en cuanto a determinados comportamientos, y es normal. También la determinación recogida en la Ley de Instituciones Locales de Euskadi, que se aprobó después del 2012, es decir, cuando se aprobó el primero esto no existía, y ahí se establece cuáles son los principios de la gestión que deben regir a una administración local. Y finalmente, yo creo que la experiencia adquirida también en lo que ha sido la tramitación de los fondos Next. En esa tramitación, entre las exigencias que se planteaban, como se trataba de fondos europeos, pues había unos compromisos muy exigentes desde el punto de vista del comportamiento ético, y yo creo que esos procesos también nos han enseñado, ¿no, a traer un poco ese espíritu que existe y ese modo de funcionar que existe con respecto a los fondos europeos y traerlo también a nuestro ámbito. ¿Quiénes van a formar el órgano? Hori, teknikariak izango dira. Bai. La comisión de integridad. Bai. Kodigoak ez dauka zerikusirik emakumezkoekin edo nola ze esan nahi dut. Ez. Ez. A ber, ez dauka zerikusirik. Ez dakit nun bilatzen diozun. De lo de la zona tensionada, ¿tenemos alguna novedad? ¿La zona? Sí, pero no te la puedo contar. Mañana te la contaré. Bai, bihar prentsaurrekoa daukagu, elkarrekin, Jaurlaritzak eta udalak, eta azken berria hor jasoko dezute. Ez dut spoilerrik egin nahi. Ba, besterik ez bada, eskerrik asko danoi.